Hogeita hirugarren korrikan azterketak euskaraz egitasmoa omen du dute, eta dei egin zuten Baxoa eta Brebeta euskaraz egitaren aldeko mezuak zabaltzeko korrikan zehar. Herriak erantzun du, eskatu eta egin. Hitzetik hortzera dabil azterketak euskaraz aldarria, pankartak eta kartelak, begira. Euskara da azterketak euskaraz kolektiboaren aldarria, korrikarena bezalaxe. Ikasle horiei beren bizitzako une erabakigarri batean, Baxoa eta Brebeta egiteko orduan, azterketek sortutako berezko ezinegonari beste zama bat inposatzen diete. Ikasketetan erabili ez duten hizkuntzan aritzea, frantsesez alegia. Hala ere, herritar euskaldun gisa dagozkien hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko autua egin eta egiten dute. Frantziako gobernuaren aginduen gainetik, beren notetan kalteak onarturik. Azken egunean, martxoaren 24an hartuko dute lekukoa azterketak euskarazeko lagunek.